Musika ona krisi garaietako unelatzak ahazteko. Hauze da Getxo, Gasteiz eta Donostiako jazaldiek eskainiko digutena. 36, 37 eta 58 urte beteko dituzte aurten euskal jazaldiek. Getxokoa dugu gazteena eta Donostiakoa zaharrena. Musika ona entzuteko aukera ematen digute, baina zalantzak gabe bestelako balio erantsia ere badute jazaldiek. Horregatik eta 2003 urtetik egin duen bezalase, Eusko Jaurlaritzak jaialdi hauen antolakuntzan parte hartu du, lankidetza hitzarmen baten bidez. Izan ere eta merkataritza eta turismoko sailburu orde Itziar Epalzak azpimarratu duenez, jaialdiak erreferentzia turistiko bihurtu dira munduan, horrela Euskadi Basque Country izena zabalduz. Jazaldiek Euskadi Basque Country marka, musika eta kultura munduetan azaltzea bideratzen dute, eta musikaren alorreko profesional sare zabal batekin lan egiteko aukera ematen dute. Getxok zabalduko dizkio jazz musikari ateak. Getxoko jazaldia uztailaren 3tik 7 izango da, eta beti bezala 3 oinarri izango ditu. Aniztasuna eta amaitzeko gazteei ematen diegun laguntza. Bihotz Alai plazan izango dira kontzertu handiak, baina bestelako ekimenak ere batuko ditu Getxoko jazaldiak horrela, Algortako Pipers Airy Puff aretoan jam sesionak egingo dira. Eta Algortako Geltoki plazan talde gazteek euren lanak jendaurrean erakusteko aukera izango dute. Gasteizeko jazaldia uztailaren 16tik 20 bitarte gauzatuko da, eta bertan estatu mailan inoiz ikusi ez diren 15 kontzertu ikusteko aukera izango dugu. Hoiei mundu mailan inoiz ikusi ez den beste kontzertu bat ikusteko aukera gehitu behar zaio. Izan ere, Paco de Luciak eta Chick Coreak kontzertu berezia eskainiko dute. Gasteizen, Mendizorrotzako kiroldegian, Printzipal Antzokian eta Kantiller Alaia hotelean izango dira emanaldiak. Donostiako jazaldia berriz uztailaren 24tik 28ra ospatuko da. Hoi bezala, Zurriolako hondartzak jazz onena doainik entzuteko aukera eskainiko du. Kapsula, King Krule edota Nothing Place bezalako taldeak izango dira bertan. Trinitate Plaza, Kursala, Victoria Eugenia Antzokia eta hiriko beste hainbatoki ere jazz kontzertuen estenatoki bihurtuko dira uztaila bukaeran. Eta aipatzeko beste datu garrantzitsu bat. Getxok, Gasteizek eta Donostiak Euskadiko jazz jaialdiekin lotutako turismo paketeak merkaturatuko dituzte egun horietan, jazaldietako kontzertuak ikusteko berapen interesgarriekin.